Bueno, hirugarren atala ondo jarraitzen baduzue, gure zuhaitza edo arbola geratuko zen honela. Hasierako informazioa, gero beko partean izango genituzke 3 multzo, bai? Plakako egokitzailearena, beko plakarena, matrizetxearena, badakizue multzoietako bakoitza dituela bere referentzizko part edo pieza, eta gero pieza horren inguruan joango diren elementu normalizatuak eta elementu eraikiak. Hori egin behar dugu 5 bider, baina kontuz, ez saiatu kopiatzen bat egin eta beste dana kopiatzen, baizik, horrek ez luke funtzionatuko. Azkenean, azikerakoan egingo genukena beste guztietan errepikatuko zen eta hori ez da behar duguna. Orduan, egin behar dena da, pausoz pauso, azpimultzo bakoitzari bere pieza sartu part moduan eta gero beste azpimultzo bi bat elementu normalizatuak sartzeko eta beste bat elementu eraikiak sartzeko. Gogoratu, beko partean 3 azpimultzo nagusi ditugula eta goiko partean aurreko atalean, hirugarren atalean egin dugun gauza berbera eginez, azpimultzo bi hauek osatuko genituzke. Plaka zapaltzailearen multzoa alde batetik, plaka zapaltzailea bera, honen elementu normalizatuak eta elementu eraikiak uztartuz, bai? Orduan, ikusten dozue, gure zuhaitza nola joan den forma hartzen eta azpimultzo bakoitzak bere constraintak dituela. Fikatu behar zarete, zuhaitz hori baliogarritzat eman orduko. Ikusten dozu, ez? Bai? Azpimultzo bakoitzak beti bere constraintak sartuta izan behar ditu. Bai? Vale. Eta bukatzeko, zuhaitzaren eskeletoarekin bukatzeko geratzen zaigu azkenengo pauso bat, eta da. Lehen aipatu dut, hasierako informazioan daukagula part oso garrantzitsu bat. Part honek egiten duena da, zuhaitzeko elementu guztiak euren artean harremanetan jartzen ditu. Eta hau da, egokitzaile orokorra. Egokitzaile orokorra sartuko dugu azkenengo sortu ditugun azpimultzo guztietan. Eta nola? Honela. Hartuko dugu part hau, klikatuko dugu, eskumako botoiarekin kopi simple bat egingo dugu, bai? Eta beruntz joango gara. Beruntz, aurkituko dugu hemen azpimultzo bat, dana, plaka egokitzailearen elementu normalizatuak, honen gainean klik egin, eskumako botoiari eman eta paste eman. Hurrengo azpimultzoari eskumako botoiari eman eta paste eman. Bai? Bale. Hau egiten dugunean, beti azpimultzo bakoitzaren gainean kokatu, doble klik eginez, eta egokitzaile orokorra aukeratu eta fix. Ikusten duzu, constrainta sortu da hemen. Hurrengo azpimultzora joan, doble klik, egokitzaile orokorra hartu eta fix. Eta beste constrainta sortu da hemen. Hau egiten dugun heinean, joan minimizatzen. Bai? Eskutatzen joan, bai? Eta hurrengo azpimultzotan gauza berbera egiten joan. Ikusten duzu, ez? Beko plakaren elementu normalizatuak. Doble klik hemen egin, eskumako botoiari, past. Hurrengo azpimultzoari doble klik egin, eskumako botoiari, past. Eta egokitzaile orokorra guztietan kopiatzen joango gara. Kopiatu ondoren, betiko moduan, doble klik, fix. Kasu honetan, fix, txartu egin dut, fix, hemen dago. Berriro hemen, doble klik, egokitzaile orokorra, fix. Eta constrainta hau agertzen denean, izkutatzen joango gara, eta ikusten duzue, azpimultzo guztiak egiten osatzen goazela. Berriro hemen, eskumako botoiari, past. Eskumako botoiari, past. Eta horrela, dana egin arte. Horrela, bukatuko dugu zuhaitza.